Aire. Ez. Egunon, Gloria. Bai, hola, bai zurea, Joan. Hau ze, pilatzeko moku aldao. Ba, nerekin bai. Nerekin bai. Egunon. Zemuz geha. Mentxe. Oso ongi. Bai. Ni osotan naiz kaleko mia, Bai, kaleko mea, bueno. Batte konfiantzik ematen. Baserrine jarriko zineke. Bueno. Nolako laguna daukazu, nolako ingurua den, jartzen da da. Horitako borondatien importanti den da. Gauzak ikasteko eta zeitekota. Oinarrizkoa da, bai. Venga! Ze? Eguneroko lanak iten, eo? Eguneroko lana. Baserrien ez daukagu, hemen langabezien ez gaude, iniz. Ala, zatezue? Hemen jaita azte, hemen da, lana? Jaita azte. Utzin behar. Jaia ingo alden bada. Lana izaten deu bai beti. Bakarrik aitzialtzea? Bakarrik nago baserrin, baina seme alabak eta tortu zaizkit. Eskua laguntza matea eta gero aldameneko asko laguntzen dut, ikiarri laguntzen dut. Baina bestela zuk zeuko horrenatezu? Bai. Baserreko martxa? Bai. Ni naiz hori, nik mantenimentua ni damakit, nola esaten da. Eta gero, zein behar dugu gaur, etorrita, ze landako zuta, bero, ez du ikusten lanik enten. Kafi hartzen da, denbora askotzen gozu? Nola? Kafi hartzen da, tertulin da, txala denbora askoengo? Bai, egoten ja. Bai, Hartzen dugu horre bestela, ez du. Hartzen dugu, hainbeste denbora eta guztua egoten gara, gero baita ere, zerbait ura imerra zetxon, beste ura imerra zetxon, eta honetxe balio dik gehiena. Tertulia egin dio, eta bakoitze bere tokire. Bai, eta gero askotan mateu zatean, batematek egon da, egongo gaitok eta egongo gaitok. Bai, hori da. Egongo gaitok eta nifetzat. Baldakigu egongo gehan, momentuan. Oan egon gaite izan da, fuera. Guztua da onden ban, orduan lana jajutea. Burrungo baten ingo da lana, horre ongoa. Ernio peontan. Erniopen, erki, launtzen digu. Parajearrak izu hemen, Parajearra dako erniopen. Soinu gutxi? Soinu gutxi eta... Soinua gutxi ez, batez? Kotxe soinua eta burrundik ez? Hemen danetatik daukagu, diruik ez daukagu. Ez dakit panik, Baserritarrak beti diruik ez, ez dakit panik, Akaso nun mite iguale, ongo da mordeke. Zose, koltsu jazpin baten eo. Koltsu jazpin baina toki hobeok badaude gordetzen. Bai, Behientzate jatenak karri berra daukagu. Vale, konforme. Egunon gazte? Hemen launtzaile pare bat. Zatozti? Ukotutakon? Oier, ez da? Bai, oier. Gloria, biloba? Bai, biloba, bai. Hala, zutu. Zoma tortitu? Niko iteiru. Iteiru? Zertan egin ez gaur? Hantxe, bilaruxet egaki gauta, hantxe. Behi bat atxerri bat zupaz gauta. Amonoi launtzen. Agentzako, edarki. Ebaki, seakin ez, ezta? Bai, seakin. Seakin, Hantxe, probaten hori bak. Seakin, Bai. Oindi jarriko. Baina, ondik ganez, segan egin zeltzate? Zea hora, gasolini gota hartzea. Hola, bai. Baina lehengo personak eagu, lehendikan. Gloria, hau apopilio hartu berko zen duke. Apopilio? Apopilio. Janak eta zekeman, teliatuk eman da fura. Apopilio, hori nahusi jarriko zat. Bai, deskuiatzeko. Ez da arreza izango zure gainetik hartziare, Bai, gu bagatzen egaituk. Ez dakinik. Laneako eta bai, baino handikan. Hola, hobea, gaztemien etorreta horrela laundik, bestela egunero hasiezko beti purustan nuke. Hori, bai. Gaztemien etorreta. Txerri ondo hartu, orduan. Gaztemien lanea etorreta, bitan eriutan amaiketako itea. Ondo. Zu segan da ditutako altza. Ni bai. Bai, Bai, beti astuntza bota guztu behitakoa. Bueno, oier, danako zuzan. Ergi, makina ordu pasako zinun hemen. Makina. Segak eta eskobarek eta hartuta. Baldak ez uzar, sega dara estetik, ikesten baldin badet, beti nire egin marko epa. Hori hori izaten da. Ez ikasi ordu. Esaten zuen, goritzen batek, osaba batek esaten zuen bai. Behin iten bazu, eta ikasten bazu, beti zukin marko zu. Bueno, nahiko kontu itxena ez, eta esaldi bat laundu beharra, zer kristi. Venga, titia joa jarriko nauk, Bai, venga. Mikrotxarra eta, venga, nire bai. Zein berde? Osotara kalekumea izatea ez da inolaz ere muga zenbait lanean jarduteko. Sarde hartu eta belarra biltzeko, sasoi pixka bapai, baina batez ere gogoa behar baita. Amona bilobekin lanera noa, amaiketakoa irabazteko esperantza. Noa jumo geha, gaztaineta noa jumar dugu? Bai, atxonan bila jumar dugu. Bai, bega, gozen. Gozen atxonan bila. Gaztaina espien txarriko geha? Bai. Gaztaina espien. Nun dugu, atxona. Hemen Enrique.
Eguno, Enrique. Buenos días, señores. Buenos días. Buenos días. Buelten da? Bate gaztaini baldago. Ez dago legon ez da bitxena. Ze bildu esun. Gaztaina mordua. Gaztaina mordua. Banaka kentzea altzateko ikusea. Azala. Morkalak iru ale bauzka batzuk. Morkala? Zer da? Morkotxa. Gaineko azala, arantzakin izaten da. Ikusi aldezu ine? Bai, arantzak entzea, bizi. Trikua bezalako, osea. Trikua bezala xeta. Enrique, Italia zertako batezu? Komunistatzea izango, Morkala aletzeko. Morkala aletzeko? Arrotzeko, bezala ez da, txatei eskugi. Karo, eskugin atea ezin? Ez. Zaitelako, ez da? Karo, Estutzolako. arantza dakalako. Arantzia. Eta horrekin ateatzen duzu. kriskatetzen. Honekin, saldu zautzit, orduan bildu. Bueno. Aurten gaztaina asko izan aldao. Iez baina gehiago, ez diez alei bat eto. Iez etzan, baina aurten desente gaztain izan da Enrique, baina txiki alea. Iez bezalako ez. Ale txikia. Oin bihurtu, ale arbai oin lehen antirlego, ato ebildun ikun ale arbai horre. Baina ondia. Baina hemen. Ondia. Ez bota baintzat. Ez, jasotakuak. Bueno, ebila hasi duta barruak marko dugu. Bazen. Ia, etxe kontrone. Zer eskaintzen guno. Bat zerri honetan jendia, beste etortzen da, euskaraz ikastea, ez da? Bai. Aspalditik aldatu, jende asko pasal hemendik ano? Hemendikan aspaldi, oin dela 16 bat urte, hasi ginen lehenengo izan duzia. Eta gero, azkeneko 15 urte, 16 urte honetan ez dugu hartu. Aurten azkeneko hartu dugu tokatu eginda. Eta gaina ospetsu zamarra. Bai, ospetsu zamarra. Reyes, da? Bai. Reyes Prados. Reyes Prados, bai. Aurkeznia. Oier da, Reyes, behientzako belarrak arre berdu, segituen. Andaluzikoa, ez da? Sevillakoa nua, da? Sevillakoa. Sevillakoa. Bai. Eta jarri aldezu, edo? Bueno, bera dauka izugarrizko interesa, gogoa daka, eskuara, eta harrituta etorri izan honea, horrek ikasi du eskualtegia, ikasi du. Idazten eta irakurtzen daki pila bat. Kategoria. Izketan, bizkat korapilatu egiten da, hori nahi du... Zer behartzen, hau askatu ez da? Bai, hori askatu zen. Baina nahi du dana, ondo eta gainera nahi du eskualdun zar batek bezala itzi. Erderaz, itzerretik ez, zon arten? Ez. Eta berak itzi entzun bere gurasokin. Eta ez dakiz ondo itzi itzen duen Sevillarraz. Bere gurasokin itzi entzunen entzunion, eta... Oso Sevillarraz, azento erra hartzen zion. Baina eskuara da izugarri makia du. Oso ondo, Gloria. Eitu, eskerrik asko. Ez horregatika. Azerreko batek zabaltzeatik. Bai. Zuen bilo bat Enriketatenak aurkezteatik. Azerreko batek ez dugu izten. Oseka beti zabali dago. Segi olaxe? Ez, zueri eskerrak, Moko bajan eban. Bai, pixkat, ja garaia da zerbait hartzeko. Ose pixkat egin dut. Lan pixkat egin dut. Lan pixkat egin dut. Beka, zozo jango dut. Hori da. Bere habitatetik atera eta animalia galdu egiten egida eta guri horixe bera gertatzen zaigu baserrira etorri eta lanean jartzen gaituztenean eskobare bat itxura zeltzeko gauza ez gara oraindik. Ezkerrak baina mailaren jirako janedanak eta zutondoko itsaspertuek oraindik itsastarrak, kaletarrak eta menditarrak batzen gaituzten.